Kaixo, udara heldu da eta udararekin batera gure traineruak eta ACT Liga eta lehenengo eskerrak eman Ogi Berri Ruta 33 Kaizarrean aurkitu dezakegun tabernari. Hemen denetarik aurkitu dezakezue, parriatik hasi, ardoetara, eta beste baten etortzen bagea, gonbidatuko zaituztegu parria batera edo binotekara edo. Eskertuko dugu. Gure lehen saioan, aurreko urteko aurkezlea, Beñat Egiazu, aurten ACT Ligako arraunlaria, eta Kalixa Silanez, Hondarribia Beko traineruko entrenatzailea daukagu. Hasiko gea Beñatekin, larun bat hontan, zure estrenua ACT Liga nola izan da? Estropa berezien letzat, hasieran urduritasun handiakin ez, gainera goizean da Galizian egin arraun, San Zentxon, eta goizan atera ginen bulta bat ematera eta ikusi genuen aizia segola, taulatu segola, eta ematen zuen lasai egongo zela, eta ni espezialki bestiak ez, baina ni lehengoa izan da oso urduri. Espero genuen eremu bat zerbait lasaiagoa eta aurkitu genuen pixkat zaiagoa eta urduriago. Berez urduri egon nuen, baina pixkat gehiago horregatik, baina ondo. Oso regata zaila izan zen, olatu pila, marea handia. Egia zen, gainera etortzen zen pixkat kostautik eta arraunetiko pixkat zaila, izia baita ere bat egon, eta zaila, baina, azkenen espero baino beto, ni pertsonalki espero baino beto, eta disfrutatutako estropa. Eta ze sentitzen du, Hondarribia elkartean betidanik egon den mutil batek, bere lehen trainerura igotzea eta honenekin aritzea? Aurreko urteetan aurki mugikorran eta hilia ez duzu helburu hori, baina aurreko urtean be traineruak Galixekin eta hibilita, egizu hori dela hor arraunean gaudenak beti lortu nahi dugun zerbait, eta ez dakit oso pozik delako helburu nagusi bat arraunlari batentzat lehenengo mailan jokatzea eta oso pozik horregatik, baina oraindik badu margen handia hobetzeko eta lana jarraitzeko. Kalixa, zu aurreko urtean bere entrenatzailea izan zinen, nola ikusten diozu aurten ACT mailan aritzeko? Egia esango dizut Beñat, ni estropa ikusi nuen telebistatik, eta bera igual barrutik urduri xamar egongo zela, baina kanpotik oso ondo ikusten zela. Osea, alde horretatik lasai, no desentonaste, esaten den bezala. Ez, ondo. Beñaten kasua berezia da, egia da aurreko urtean bigarren traineruan egon zela, fizikoki bere emaitzak oso onak dire, baina falta zaio urtean ematen ditun lasaitasun horrek, esperientzia horrek ez, eta bigarren urtean hor goian egotea benetan pozgarria da, beretzat, neretzat, klubentzat, ez? Azkenian oso importantea da olako jendia urtez urte ikustea goiko aldean edo goian gainera gaur egungo traineru horretan. Esan behar dugu kriston maila dagola, lagunen artean hor 19 horietan sartzia oso zaila dela, eta Beñaten kasua eta beste batzuena oso polita, oso interesgarria, eta hildo horretatik jarraitu behar dugula Hondarribia arraun elkartean. Errepaso bat egingo dugu pixkat, 3 regata eman dira, orain arte, Bartzelonan Hondarribia 5. sailkatu zen, eta aste hontako 2 regatetan 3. eta sailkapen nagusian 2. Kaikurekin 28 punturekin enpatatuta, eta Orio buruan. Nola ikusten duzu Orio aurten? Egia esan oso fuerte. Aurreko urtean ja talde hona zuten eta RC batetik igota lehenengo urtean ja denboraldi oso nahin zuten, eta aurten mantendu dute bloke guztia eta gainera pixka erreforzatu dira. Fitxaje honak eginda, bai Kaikutik eta beste klub batzutik, eta ekipo atetzen dutela, beti dute ekipo oso kompetitiboa eta estropa irabazteko gai dira. Así que hor buruan egon da, beti gertatu daiteke zerbait kaleekin edo aizearekin edo esor gauzarekin, baina aukerak estropa guztietan edukiko dituzte, baina borrukatzeko hor egon behar da eta hori saiatuko gara.
Orio, Hondarribi bezala kanteratik hasitako elkarte bada, ezta? Bai, egia esan Gipuzkoa mailan Orio lantzen dula aulki mugikorra, bigarren traineru bat badaukala. Aurten ikuste dut alta aldean pixkat aldatuta dagola, ez? Bueno, etxeko jendia bai, noski, baina bueno, fitxaketa batzuk edo kanpoan zeuden arraunlari batzuk bueltatu direla Oriora, ez? Benetan eredu bezala, ez? Bai Hondarribi, bai Orio, ikusten da aulki mugikorrean batez ere, beko maietan ikusten da Orio, Hondarribi, Santiago Tarrak, Urkirola, Garraun Lagunak, eta goi-goian, bai, San Juan Darra Donibanekok ere bai lantzen dute pixka bat, bino ez horren beste. Eredu garria bezala, bai Orio, bai Hondarribi Gipuzkoa mailan. Aurten faktore berri badago AZT mailan, Urdaibairi egin zioten santzioarekin, minus 87 puntokin, o 82 puntokin hasia da, eta noski, orain kontua da, Urdaibai lehen postuetan ateratzen denean, Orio adibidez azkenengo regata bezala, bandera irabazten badu, eta Hondarribi 3. gelditzen bada, eta Urdaibai bien tartean 2. bezala, puntuak ere Hondarribiri jaten dizkio, ez? Eta hori faktore garrantzitsua izan daiteke San Miguel Liga irabazteko garaian, ezta? Bai, hala da. Hor dago, sanzio hori edo izuna hori, ez? Eta, minus puntu horiek. Bino, nik uste dut pentsatu behar dugula batez ere estropada, ez? Jun behar dela, atzo ikusi zen. Nik uste dut atzoko emaitza oso ona izan zela Hondarribi traineruarentzat. 5 segundutara bakarrik, lehenengo luzean 3 segundutan zeuden, eta aguantatu zutela, ez? Atzo aldaketa batzuekin ere bai, eta urla saietan edo ez dela aurreko egunean bezala edo Bartzelonan bezala. Nik uste dut hori ikusi behar dugula, 5 segundutara ez dela ezer, traineru terdi dela, eta lehen beinatek aipatu duen bezala edozein kalea, edozein tanda, edozein aldaketarik, 5 segundu horiek ez direla abentaia handikoak, ez? Eta gero, sailkapen orokorrari begira, bai badaudela puntu batzuk, baina hasi berria gaudela, hasiera pixkat arraro xamar izan dela, bai Bartzelonan, bai Galizian olako itsasoa ikusita, ez? Egia da, kontuan hartzekoa dela, hasiera berezia izan dela, baina hemendik aurrera datorren aste bukaeran, bai Pedreñan, bai Donosti eremu horretan, ez, Kontxan, hori ikusiko da ere bai, abantaiak nik uste dut txikiak izango direla batez ere hor esko txandan. Kanpotik ikusten dugunok, sentsazioak, Galixek esan duzun bezala, onak dira, 5. postu bat, eta 3. postu, erregularitatea momentuz, zein da barrutik plantillan nabaritzen den sentsazioa? Bartzelonako estropada horretan egia esan egon ziren aldaketak eta aizia dela eta itxaso eta dena estropada oso arra izan zela eta normaltasun baten barruan jungo bazen guk uste dugu aurrerago egoteko aukera izango genula. Baina, baita egia da, eduki genituen egoera izan da, lasaitasun guztiarekin posible izan genuen atzerago egon baita. Así que ez da etzen hain emaitza txarra izan. Gero asteburu honetan 3. postu egin da eta batzuk debutatu eta aldaketak egin da eta ez da emaitza txarra. Ematen du 3 traineru ongo dela hor burrukan eta hor muturra sartu dugu. Hemendik aurrera uste dugu gainera margena badugula hobetzeko eta horre ere utzi behar dugu, jarraitzeko. Orain pixkat, traineruan zentratuko gera, ze aste honetan ere hasi dire traineruko kideak parte hartzen, eta bai larun batean eta bai igandean 3. postu lortugu. Onak dira postu horiek, ala hobeagoak espero genuen, Kalixa? Egia da A eta B taldeak, 2 egunetan 3. Nik esaten du brometan, urrengoan 2. izango gara bilok, eta, urrengoan ja, biak lemixi, ez, zaila izango da. Emaitza ez da txarra, egia da RC2 liga horretan lau traineru fuerte gaudela, ez, bai Deusto, bai Zarautz, bai Arkote eta bai gu. Pena pixkatekin, estropada zehar une batzuetan lehenengoak ginela, ez, bino egia da,
berdintasun handia dagola eta kasu horietan azeten bezala edozein akatsa edozein, pizka luze batean okerrago ibiltzen bazera edo azkenean segundak erortzen direla. Atzo adibidez, Santurtzin atera ginen oso ondo, kalea pizka laguntzen zigun, kanporaka, bino gero barruraka ikusi genuen bapatian diferentzia handia zirela gure kontra, ez. Hor eremu horietan olako gauza gertatzen dire. Bino nik uste dut emaitza ona dela, jende berria dagola, debutatu dutela bai larun batian eta igandean 4-5 mutil berriak estropadetan, esan eta aurreko urtean batzuk juvenila zirelako eta beste batzuk beste kirol batetik etorri direlako. Eta bigarren traineruaren helburua hori izan behar du. Formakuntzako traineru bada eta hortan jarraitu behar dugu. Hirugarrena ez dago urruti lehenengo postua eta hortan jarraituko dugu. Beñatek esan duen bezala margena badaukagu, ataldeak ere bai, eta gu gutxigo erabili du, ez dugu traineriarik egin, ez dugu batelarik egin, gure areriok bai, orduan nik uste dut margen handi, pixkan margen beraiek bino gehiago uste dut izango dugula denboraldian zehar, eta hor ikusiko da. Bino, helburua zen horrezko txandan sartzea, hor gaude, eta jungo era aste bukaero ikusten, saiatzen aber goi-goian egoten garen. Ikusita aurreko urtean bigarrenak gelditu zineten, igoera postuetan, baina azkenean RC bi kategorian gelditu zineten, eta orduan aurtengo helburua berriro maila hori igotzea izango da, edo? Bai, edo playoffan sartzea, ez? Agian aurreko urtean oso ondibili ginen eta barrutikan batzuk espero zuten aurten irabaziko genula erraz. Bino gila da aurreko urtean San Pedro bezegola bakarri eta aurten dago Deusto zarautze barkote. Alde batetik faiatzen badu norbaite bestaldian badago beste traineru bat, ez? Nik uste fijatu behar garela gehiago taldearen berrikuntza horretan eta batez ere gure denborak. Saiatuko gera alden eta azkarrena juten eta gero ondorioak aterako ditugu. Nola ikusten dituzu zurek idoiak? Nik anaia daukat betraineren arraunean eta egia esan denak oso gazteak eta ikasteko jende asko, baina ikusten da asko gutu dutela bai individualki eta talde bezala gorak adi joaztela eta jendeak lehenengo urteetan asko ikasten dula eta asko ikasten dugula. Eta orduan nik uste dut hori udara bukaeran eskertuko dutela. Bai, proba fisikoetan baita jende asko proba honak ditu eta jende berria gainera eta nik uste dut jende oso ona dagoela eta ondo ibiltzeko aukera dutela. Egia esan lau traineruekin hor buruan egon da, zailago banderak irabaztea, baina gaita polita da, ikasteko gaita borroka gehiago eta nik uste dut liga polit eta aukerak izango dituztela goian egoteko eta igotzeko. Azkenean, kompetentzia gehiago, hobetzeko aukera gehiago, ezta? Bai, hori da. Estropak errexik egazten behituzu eta nola, igual relajatu zaitezke eta ez da berdina. Hiru traineru buruan ibiltzen badira, segundo gutxitan beti exigentzia handiagoa da eta ikaskuntza mailan ikuste ere handiagoa dela eta eskertuko dutela. Bueltatuko gara berriro San Miguel Ligako trainerura. Hurrengo aste honetako bi estropaetan zentratuz, nola ikusten duzue zuen buruak, nekea nabaria da liga hasitakoa edo aste berri bat? Bartzelonatik asteburuntara salto txiki bat egin dugu eta guk espero dugu, bidaian bueltan hitz egiten etortzen ginen, espero dugu aste honetan beste puntu bat igotzea eta muturra sartzea pixia gorago. Eremuak, Kontxako eremua ja ezaguna, baina egun batean edo bestean eremu, kondizio ezberdinak izan daitezke eta Pedreñako gaita ematen du aizia egonda eta kaliak eta zer gertatzen den sorte pixketere behar da eta ikusiko dugu nola juten den astean, nola entrenatzen dugun eta asteburu estropak nola juten diren. Zu entrenatzaile bezala ze esango zenieke zure kidei aste honetako regatei buruz? Ez, egia da Pedreñako eremu hori berezia dela, hor badago kanal bat ibaian, ez?
Kanal Palas Pedreñeras, hor badaude barko batzu pasatzen direla Santander aldera, eta gila da erdiko ibaiaren zatian ondo gehiago dagola, kalen kontua hor dago, eta Beñatek esan duen bezala iziare bai, ez? Bino, bueno, nik uste dut ez dugula hortan pentsatu beharrik. Pentsatu behar dugula Beñatek esan duen bezala margena badagola, alduten eta onena egin, gozatu arraunian, eta nik uste dut hor egongo direla, ez? Detaile txiki batzuk hobetzeko badaude beti, eta gero ikusiko da bai Pedreñan o bai Donostian, ez? Kontxan ez da kontxako eremua berdina, da akuariunetik kanporaka, orduan diferentziak eta nik uste berdina direla edo antzekoak, ez? Ez dago itxaso handia emana, bino beti hor eremu hortan itxasoari lan asko egin behar da, eta bueno, nik uste dut hor ondo ibiliko direla, eta astero pixkanaka lasaitasun hartzen, kontinuidade gehiago, eta nik uste du pixkanaka Hondarribiko trainero hor egongo dela, eta margena badagola, ez? Gero pentsatu behar da ere bai, urrengo asteazkenean Gipuzkoako txapelketa gaula, eta bueno, egun gutxitan estropada asko, eta hor ere bai rotazioak eta aldaketak interesgarria direla. Esfortzuaren karga ere, ez? Bai, azkenean horre aldaketak egin behar dire, rotazioak, bueno, Mikelek badaki horri buruz ni baino gehiago eta bera badaki zer egin behar duen. Pedreñari buruz ari ginen hitz egiten, hauek bai izan dutela hasiera gogorra, bastante katastrofikoa, ez? Baliza galdu, bueno, zuek ni baino beto azalduko duzu pixka ze gertatu den Pedreñakin. Bai, egia esan bai, Bartzelonan ja arazo handiak ikizituzten zen, traineru berri bat ateratzen dute, ez dakit nun traineru berezi bat, ingeniero batzuk behin da eta Bartzelonako itxasoekin, ondoratu zitzaion, uste dut bombak faiatu zirela eta etxin izan zuten estropa bukatu, eta aste buru honetan ere, larun batean arraunlari bat galdu, atzo gaita eskenak, egia esan inongo enbidiarik ez, gogorra izan behar du hor beti azkena ibiltzea eta animo guztiak eta buru eltsatze duten. Oraindik hasiera, pentsatzen dugu ez dela denboraldi osoa horrela izango. Bueno, eta besterik gabe, hemendik agur bat, urrengo astera arte, Ogiberri ruta 33, hurbildu zaitezte, ze benetan tratua ederra da, eta Hondarribiko eta Arraunarekin oso bateratuta daudela. Mila esker.